Gas eta petrolio arloan erabiltzen diren balbulak ekoizten ditu Anpo kooperatibak. Goierrin kokatua dagoen lantegia liderra da munduan. Lehendakariak gertutik ikusi ahal izan ditu instalazioak. Euskal enpresen erreferentetzat jo du kooperatiba eta laguntzeko prest azaldu da. Ekonomia globalaren bidea malkarra da. Gure papera da zuen lana erraztea, zuen proiektuak babestea, zuen ibilbidean laguntzea. Anpo 29 langilerekin hasi zen duela 50 urte hemen Idiazabalen, eta egun 270 langile ditu. Horrez gain beste 1200 lanpostu sortzen ditu inguruan. Indian ere beste lantegi bat eraiki zuten, han 180 langile dituzte. Lokalizazioa lagungarria. Komplementuak izatea nahi dugu gure hemengo aktibitatea eta kanpoan sortzen joango garenak. Ingurumenaren eta Goierri eskualdearen aldeko konpromisoari beste 50 urtez eutsi nahi liokete. No dañar nuestro tejido social, que creemos que es lo más importante, que es parte de nuestra misión, tener a nuestras personas.